Sorgin. Badu beste izen bat ere. Belagile. Euskal Herriko leku askotan aipatzen da jeinu ezagun hau, hegoaldean naiz iparraldean. Zuberoan, belagile izena hartzen du gehienetan. Etxairen eta akerbeltzen esanetara dagoen emakumezko jeinu gaiztoa da sorgin. Jeinu honen eraginez, sorginduak dauden pertsonek gehienetan emakumezkoek dohain bereziak dituzte eta gaizto kutsua dute. Ari egozten zaizkio uztaren ondatze ezustekoak, errota eta burdinolen matxurak, gaixotasun eta heriotza misteriotsuak, itsasontzien urperatzeak, begizkoak eta abarrak. Emakume hauek taldean dihardute eta data jakinetan gauez ospatzen dituzten batzarretara joaten dira egan. Gizakiaz gaindiko dohain hori lortzeko ukendu batez igurzten dira eta esaldi hau esaten dute, sasi guztien gainetik eta hodei guztien azpitik. Sorginen bilkura hoiei akelarreak deitzen zaie eta jatorria Nafarroan Zugarramurdin dago, sorginak biltzen ziren akelarre edo akerraren larrea izeneko barrutian. Akelarre hitza oso zabaldua dago munduan zehar eta ziur aski euskal hitz ezagunenetako bat izango da. Bilkura haiek akerbeltzen gidaritzapean burutzen zituzten, bertan gorputza ukendu zigurtzi eta belarrekin egindako edabeak edaten zituzten. Belarren ezaugarriak ederki omen zakizkiten, pozoitsuak, sendabelarrak, aluzinagarriak eta barrak. Dantzaldiak egiten zituzten musikaren laguntzarekin eta sesu harremanak nahasian izaten omen zituzten. Haietan Jesukristo arbuiatu eta akerbeltzek urtzen zuten, eta haien arerioi begizkoak eta biraoak botatzen zizkieten. Sorginak animalia forma hartzen du nahi duenean, batez ere katu beltz itxura. Elezahar batek dio, emakume bat gauero gelditzen omen zela aritzen etxeko sukaldean, eta egunero katu beltz bat agertzen zitzaiola leiotik. Gau batean, emaztearen ordez, senarra gelditu zen Andre mozorrotuta, eta katua etortzean makilaz kolpatu omen zuen. Hurrengo egunean, auzokide bat besoa apurtuta azaldu zen, eta orduan konturatu ziren herrikoak emakume hura sorgina zela.